Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur ekainak 21 dugu, asteazkena egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa? Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz gaurko eguna gaur ere beroa dugu, ezta? Bai, bero handia. Bueno, arratsaldean freskatzera pixka bat, ezta? Bai, hori egin beharko dugu. Bai, aurre egin behar berari. Bueno, zer dugu gaurko elkarrizketen tartean? Gaur Aneran Sorena eta Andrea Gomez ditugu, hau da komunikazio agentziaren eta produktoraren zuzendariak, eta beren azkenengo lanari buruz hitz egingo dute. Oso interesgarria, ez? Gaia? Bai, oso. Eta bestalde batetik, gaurkoan literatura kontuak izanen ditugu bigarren elkarrizketan, Judith Ruiz de Munain izanen dugu, Zuka Fuka Musuka liburuaren aurkezpenarekin, hiruren artean egindako liburua da, baina xehetasun gehiago berak emanen dizkigu. Eta gaurkoan zaratak tartean musika on izanen dugu, bi saio, lehenik eta behin Donibane kantuz izanen dugu, eta bukatzeko Iruñeko kamara abesbatza. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1813 urtean Gasteizen Espainiako independentzia gerra irabazi zen. Honen ondorio Siberial penintsulatik Frantziako armada bota zen eta Napoleon Bonapartek Fernando Zazpigarrena Espainiakoari koroa itzuli zion. Era berean 2006 urtean Pluton planetan bi ilargi berri deskubritu zituzten, Nix eta Hydra izenekin ezagunak izatera pasa zirenak. Orain goazen eguneko lerroburu nagusiak ezagutzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun albisteak. Albisteekin hasteko, polizia legearen aurka 3.600 sinadura aurkeztu dituzten bat polizi sindikatu hauek lege aurre proiektua bertan bera uzteko eta negoziazio prozesu berria egiteko eskatu dute. Bertzalde, Euskal Herri osoko erakundeek, hau da, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta baita Ipar Euskal Herriko Euskararen erakunde publikoak ere, Euskararen aldeko lehen ituna sinatuko dute. Eta hezkuntza kontuak albiste ditugu gaurkoan ere, helduen heziketa sendotu egingo du Nafarroak, izan ere, handitu eginda eskola uztea DBH bukatu ondoren ikasten segitzen ez dutenen ehunekoa. Eta hezkuntza kontuekin jarraituz, departamentuak aniztasun trataeraren plan estrategikoa aurkeztu du. Helburua, ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza erantzuna ematea da, beharra identifikatuz eta aniztasun guztiari berdintasunezko erantzuna emanez. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, esku hartze sozialaren esparruan hitzarmen sektoriala eskatu dute, Labek, Elak, UGTek eta Komisiones Obrerasek. Eta Iruñean, errefuxiatuek Europan sartzeko dituzten zailtasunak irudikatu dituzte. Bertze kontu bat ere utzi digu gaurko, bertze kontu batzuk barkatu utzi dizkigu gaurko egunak, bi lapurreta saiakera salatu dituzte Iruñan arraultzaren metodoa erabilita. Eta Iruñeko udalaren udako proposamena iritsi da, txankletak 17 gaztei zuzendutako aisialdirako programa sorta. Eskerrik asko Aitziberri Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin diarien abarrarekin. Lerroburu nagusia kauxe dio gaurkoan, aztertzaileen grebak Nafarroako autoeskolen kolapsoa mehatxatzen du. Astelehenean hasi ziren lanuzteak nazio mailan eta uztailaren 31 arte iraunen dute. Astean 180 azterketa eginen dituzte eta gaur egun lanuzteak hasi aurretik 300 egiten ziren aste bakoitzean. Gaurko argazkiko protagonistak Bruselako bizilagunak ditugu, terrorista bat hil dute Bruselan, geltoki zentralean leherketa bat sortarazi zuen, zauriturik gabekoa. Militar bat emakume batengana gerturatzen ageri zaigu argazkiko irudi horretan.
Eta beste bi albiste nabarmenduko ditugu azalari begira, 3.600 sinadura polizien legearen aurka, eta bukatzeko Barainengo txupinazoa Anfasek jaurtiko du aurten. Joan gaitezen Diario Noticias egunkariarekin, Lerroburu nagusian azkeneko eskaintzak 5,2 milioi igo dituzte polizien legean. Soldaten igoerari dagokionez izango dira. Egun, soldaten masak 58,2 milioikoa da eta proposamen berriarekin 53,4 izanen da. Gaurko argazkiko protagonistak hortxe ditugu. Arena, Soreja, Zebes eta Rato agertzen dira besteak beste epaiketan deklaratzen. Ez dut horren ezagutzarik, ez dut gogoratzen, hori esek dira guzti hauen adierazpenak. Aznarren ministro horiek bekaxa ukatu dute eta gainera Bartzenaz errugabetu dute. Eta horren arira La Puerta seinalatu dute. Esan bezala, gaurko argazkiko protagonistak lehen aipatutako izenen aurpegiak ditugu. Eta bukatzeko, menpekotasun laguntzak 185 igo dira legegintzaldi honetan. Eta gara egunkariko azalari dagokionez, Lerroburu nagusian gaurkoan parlamentuak sara eta izarren askatasuna eskatu du bere eskubideak bermatzeko. PNV, EH Bildu, EP eta PSek beren bozkak batu egin dituzte Gasteizen parlamentuak eskakizun hau egin ahal izateko. Gaurko argazkiko protagonistak errefuxiatuak ditugu, Mosuleko infernutik bizirik atera nahian, errefuxiatuen nazioarteko eguna zen atzokoa eta gerraren batetik iesean dabiltzanen historiak pilatu egiten dira. Iraketik datoz irudirik latzenak. Bukatzeko, beste lerroburu txikiago batean dugun albistea gaurkoan, Macronen 2 ministrok dimititu egin dute eta Aznarren 4 deklaratu egin dute. Nazioarteko politika berria egunkariko protagonista nagusi, goiko aldean eta argazki batez lagunduta, Rodrigo Londoño, Timotxenko Farkeko buruzagiari gaurkoan elkarrizketa egiten diote, hauxe diote bere adierazpenek, nazioarteari dei egiten diogu, presio egiteko Kolonbiako gobernuari bete dezan hitzartutakoa. Azkeneko armak uzteko ekainaren 27 arteko epea du Farkek. Bestalde lerroburu txikiago batean Nafarroako kontuak, Nafarroako eskola uzteekin larrituta neurriak iragarri ditu gobernuak. Eta bukatzeko, Nafarroako beste artista baten inguruko albistea dugu argazki batez lagunduta, Formaren artisau Jose Ramon Andak erakustaldia jarri du Oteiza museoan. Eta joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmenduko ditugu, dagoeneko San Fermin usaia badago eta horren arira San Ferminetako kamiseta Euskal Herri Irratiaren eskutik, hortxe ditugu erosteko aukera ditugun 2 modeloak. Bestalde, estatuek errefuxiatuen harrerarako konpromisoak bete ez dituztela salatu dute eta bideo bateri ikusgai daukagu. Eta bukatzeko, uda kontuak gazteen aisialdirako 11 ekimen Iruñan txankletak 17 programarekin. Goazen gaurko eta aste honetako agenda ezagutzera. Gaur hitzaldia, harrotasunaren egun internazionala dela eta LGTBIQ fobia kirolean izenburuarekin. Fernando Garin eta Carmen Martinezek hitzaldia emanen dute plataforma E2-8Jak moderatuta. Gaur ekainak 21, 7 erabilera unitzetako gelan kaldererian. Gaur ere haurrentzako euskarazko antzerkia. Zitadelan jolasten, txintxilintxin bakea egin izenburuarekin, Kiki, Koko eta Moko pailazoak umeentzako antzeslana eskainiko dute. 6 Zitadelan. Aste honetan, asteburuan, ostiraletik igandera burlatako jaiak izanen dira. Ekintzak, musika, herri kirolak, txistorradak eta nola ez, San Juan sua besteak beste.
Aste honetan ere, larunbatean, Keix Oren kontzertuaz disfrutatzeko aukera izanen da Zitadelan. Sarrera 20 euro gehi gestio gastuak aldez aurretik eta 20 euro lehiatilan. 8:30 larunbatean. Larunbatean ere, Melendiren kontzertua, Burlatako jaien barne izanen da eta sarrera 28 euro balio du. 10:00 El Soto Kirol instalazioetan. Orain Larraitzek udaletxetako albisteekin jarraituko du. Ekainak 21 dugu gaurkoan asteazkena ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko hemen da Txankletak 17 udala gaztei udarako egiten dien eskaintza. 1000 zinema sarrera, ihes jokoan aritzeko 180 leku eta abentura jarduerak izanen dira besteak beste. Ekainaren 22tik 29ra eman ahal izanen da izena Gaztediaren etxean. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak enplegu deialdiak argitaratu ditu, mantenu arduraduna eta community manager lanpostuak izanen dira besteak beste. Ekainaren 29 bitartean aurkez daitezke eskakizunak. Eta Iruña iluntzean zikloak eguzkia hartuko du energia iturritzat, O plazan hasiko da gaur ekitaldien jardunaldi hau. Bestalde Iruñeko udalak 82,4 milioi jaso zituen 2016 urtean, 2015 urtean baino 107,5 gehiago susperraldi ekonomikoaren hobekuntza dela eta izan da igoera hau. Eta Gaztediaren etxak ekitaldiak kalean eginen ditu, Carlos Hirugarrena etorbidean eginen dira adibidez gaur arratsaldean ekitaldiak 6:30 aurrera. Eta bestalde Zitadelako tabernaren kontratuaren luzapena eginda, asteburuetan irekiko da taberna hau udan goize zein arratsaldez. Eta bestalde mugikortasun behatokiak gaur eginen du azken saioa, txirrindula zerbitzu publikoaren inguruko hitzaldia eginen da gaur, arratsaldeko 6:30 Iturramako Zibiboxean. Joan gaitezen Hego Esibarraldera asteazkenero egiten dugun moduan, Haurreskolen behin betiko barkatu zerrendak 2017-18 ikasturtei begira argitaratu dira udal web orrialdean. Eta bestalde prozesu parte hartzailea eginen da hirigintza aldaketari dagokionez gorraitzen, ekainaren 30 arte egin daitezke ekarpenak. Bestalde ekainaren 14tik aurrera Hego Esibarrek irakurketaren plazerraz gozatzeko gune berri bat izanen du, liburutegi berria askotariko ekitaldiekin inauguratuko da. Eta bestalde uda honetarako krono jolasa antolatu da Hego Esibarren, orain abiapuntu harturik Ikertu Ibarraren iragana, 2 astean aukera izanen baituzu arkeologoa izateko. Ezagutza eskuratzeaz gain, Ibarreko ondarea ere berreskuratzen lagunduko duzu, izen ematei dagokionez ekainaren 15tik 29ra izanen dira. Hego Esibarra alde batera utzita joan gaitezen Etxauri aldera, San Juansuak ospatuko dira ostiral honetan ekainaren 23an, igerilekuetan izanen dira, eta bertan ardoa ura eta egurra banatuko dira. Bestalde Etxauriko osasunetxea ekainaren 22an eta 23an itxita egongo da. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko Zende aldera, 2017ko mankomunitateko hiri kanpaldiei dagokionez, ekainaren 21tik irailaren 5era izen emateak irekita egonen dira asteka. Albiste gehiago bihar, orain ikus dezagun egun hauetako eguraldia. Gaurkoan ekainak 21, orokorrean Nafarroa osoan eguna zerua hodei gutxirekin hasi den arren, arratsaldetik aurrera bero hodeiak agertzen joango dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta tenperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruña aldean egunaren lehenengo partean goi hodei batzuk izan dira eta bigarrenean bero hodeiak sortuko dira.
trumoi ekaitzak izan daitezke eta hego osagaiko haizea ibiliko da. Arratsaldeak aurrera egin ahala, ipar-mendebaldera aldatzen joango da haizea, 35 eta 20 gradu arteko balioa utziz. Era berean, baztanen zerua hodei gutxirekin egongo da, goi hodeien tarte hodeitsuekin. Arratsaldetik aurrera, behe hodeiak agertuko dira, norabide aldakorreko haize ahul-biziarekin. Hego osagaia nagusi izango da, arratsaldean ipar-mendebaldetik finkatuko dena, 31 graduko maximak eta 18 graduko minimak utziz. Bihar Iruñaldean, zerua hodei gutxirekin egongo da, naiz eta arratsalde gauean bero hodeiak ugarituz joango diren. Zaparrada txikiak emateko posibilitateak izango dira, zenbait lekutan ertainak eta trumoitsuak izan ahal direnak. Txingorra egitea ere posiblea da, ekaitz guneetan haize bolada gogorrekin. Goizean hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da, eta arratsaldean aldakorra izango da, tenperatura berdintsua mantenduz. Bihar baztanen zerua hodei gutxirekin hasiko da, baina gero bero hodeiak sortuko dira, zaparrada txikiak bota ahal dituztenak. Zenbait lekutan ertainak eta trumoitsuak izan daitezke Iruñean gertatuko den bezala, txingorra egiteko posibilitateekin ere. Goizean hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da, ondoren iparralderantz joko duena. Tenperaturari dagokionez, gutxi igoko da. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin, zer dugu? Ekoizpen kontuak edo zer dira? Bai, Aneran Sorena eta Andrea Gomez etorri dira, bera, hau da produktora eta komunikazio agentziaren zuzendariak, eta beren azkeneko film laburraz hitz egingo dute. Zeren ingurukoa da, film laburra? Eraso sexisten kontrako edo gazteek pentsatzen duten haien ikuspuntuaz. Kampaina bat, Bai. ikuspuntuaren inguruko laburmetraia, ez? Hori da, bai, dokumentaria. Interesgarria. Eta bestalde batetik, lehenago esan dizugun moduan bezala, literatura kontuak izanen ditugu, liburu baten aurkezpena izanen dugu gaurkoan, Judith Ruiz Emunain da liburuaren egile eta izenburua Zuka-fuka musuka. Gainera, ipuin erotikoak laburbiltzen dituen liburua izanen dugu, beraz, hau ere interesgarria. Eta zaratak tartean gaurkoan musika hon izanen dugu, Donibane kantuz lehenik eta behin eta ondoren Iruñeko kamara abesbatza.